meteoro da hipotesiaren hasi, eta nik ere usten dut baliatu ditudala hainbat utxarte nire lanetatik eta eskola lanetatik eta nire etxeko lanetatik aldenduz eskin eginez. Halako ez dakit utxean musikari batek ez dakite, nik jolasten dut asko arpegioekin eta hainbat harmoniaekin eta horrek tetzen dira zainuke doinu nagusi batzuk. Hori izan da pixka bat nik egiteko lana horrela ikusten den ibiltzat. Eta arkaitzekin lana egiteko manera segurua eta azkarra. Jakingo duzu, arkaitzek ez daka zea fotorik, inork ez dakit nun dagoen, minoi leku guztietan dago. Orduan, abilia, utila. Baina lan egiteko manera segurua eta azkarra da emaila. Nik arkaitzei bilatzen dizkiot doinu nagusi batzutan gitarra batekin soilik edo maketatxo txiki bat eginez. Baju, bateria, gitarra, koro batzuk bai batzutan, aidea harrapatzeko zer kantu mota egin nahi da. Handik bi egunea ieskuranakan, bai mikrorrelato ipuin poema hori, beti bezala bere tarteka hainbat esaldi esan nahi dute oso polioderikoak, esan nahi askokoak, arpegi askokoak. Eta horrela lan egitea oso lan bat bihurtu beharrean, gustoko lana bihurtzen da eta oso gustora egiten lan dago. Gero lan potoloa gelditzen da noski aiztarrerak egin. Datu bat eman nahi dut. Hiruhilabetean, geneuzkan 10 bat kanta egina, esan nahi dut doinu nagusia eta ze kontatuko zuten kanta horiek. Orduan, esan nahi dut bizkarrezurra diskoarena egina zen. Gero zegoen lan potolo bat noski produzioa, zarrerak egin, partiturak egin, zein musikari ekarrik zein gonbidatu. Eta baita ere, hortan elkarrekin hirurok adostu denuen, hainbat ahots ezberdin ere egon zitezkela diskoan eta horrek emango zuela beste kolore bat, etzara izango Jesus Mailopete iren diska. Eta, errexe izan zen adibidez, blues bat genuen tartean, eta hori norri emango genion, oso ezagunatu hurbilekoa dugun Peti berakoari, eman genion, eta oso ondo egintzun lana. Egezan atxalde baten ordutzarrian gubidarreteko maketa kantatu zuen berehala, eta fenomeno horrexe gelditu zen. Blues horretan ere gonbidatu genuen Batiz, Xalberto Batiz Uriarte, hau Euskal Herrian baten bat bluesmen badakimadago gitarra jolea, hau da, eta nirekin ibilia da, Tapiatan Etorrian, Fito eta Fitipaldiz da, oso ezaguna da, Batiz. Horrek egin ditu kanta horren gitarrak. Eta horrela xeba genuen beste rock and roll bat ere hili ginen atzea eta aurrea, baina segun komposaketa egite zaion kantari hartzen zuen funky, soul puntu bat haizeak eta erantzik edizkion, eta horre zantzan nahi moraza oso argi egon zan, gure teknikaria, zantzun nik Donostian ezagutzen dut neska bat, dela Donostiko Aretha Franklin, alegia oso beltzen estiloaka, soula oso ondo kantatzen du, Sky Beatseko abeslaria da. Eta oso ondo etorzitzaigun, ingenion estrofaren zati baten proba, eta, hau bat ez zen genuen, neska horrek kantatuko zula kantori ez txakur txiki. Lidi egin zauzten Donostian. Este kanta bat genuen egin ginen atzea eta horrea zer eman, gizonezkoetan pentsatzen egin ginen, eta nego bidautan azkan, nire hilobak, Ana Arroti eta Andrea Lopetegi, koroak eta egiteko, eta Andreak Murmureko abeslaria da. Beak egintzun proba zingira kantarekin, eta halako gauza bat eman zion, non produzitzen ibiltzen gehanok, Satxa, Unai eta hirurok, ia gelditu genean, ua izan behar zula kanta horrek da. Arkaitzen baimenarekin, gelditu zen kanta hori oro bilaketa. Zingira izena du, Andrea Lopetegi da abeslaria.